Markel Besa naiz, 19 urte ditut, eta Legazpiko xake jokalarioan naiz, eta oaintxe bertan oinatin xake klasek emate ditut. Eta nola sentitzen zara xake eskolak ematen, Markel? Jo, nahi da gauza bat ite ditena kriston ilusioa, nik azkenen xake klase asko jaso ditut, nik ikasle bezala, eta oain irakasle bezala ematia ilusio asko egin itenet, eta oso ondo sentitzen naiz egia esan. Oinatin diarduzu, ume txikiekin, gero beste adin nagusiagoekin, baina gainera, errendimendu altuko jokalariak ere entrenatzen dituzu federazioan, ez? Bai, hori da, justo aurten, hasi naiz baita umeen entrenamenduan, baina federatutako umiak Gipuzkoako federazioaren eskutik. Desberdintasuna egongo da, ez da? Claro, noski, haiek jolaste dituz seguraski txapelketak astebururo, xakea entrenatze dute agian egunero, eta desberdintasuna nabaritzena normala da. Nahiz eta agian pixkat adin diferentzia zegoen, bai, maila diferentzia nabarmena da, baina guztiz normala da. Eta irakaslia konturatzen da, ume batek xakerako, ez dut esango... Talentua. Bai, edo gaitasuna, abilezia berezisa. Nik usteet, zuk esate duzun talentu hori askotan xakean ja maila altu batera da lan egitea, lan gogorra egitea, baina egia da umeetan nabaritzen dela ume batzuk zerbait berezia badakatela bai nabaritzea. Oinatin beti egon da xake zale asko, gaztelekuak urtepia bat darama, baina ez da egon, xake talderik, azkenian zure bitartez edo lortu da, Aloñamendixak xake zail bat eukitzia, eina handi batian zuri esker, Markel. Bueno, nire... Zu hasi zinean eskolak ematen Urgainen, ni eta nire aitarekin. Nire aita beti ondela sartu dago, herrian, asko dabil oinatin, eta ni hasi nintzen berakin, 16 urteekin, 16-17 urteekin, eta 2 urte egon ginen Urgainen, 3 urten udako kanpamenduak ematen hemen udan, eta hau da lehenengo urtea Aloñamendin, hementxe. 19 urte dituzu eta hasi zinean xakean 8. Bai, gutxo gora bera, bai. Txikitatik hastia, xakea praktikatzen? Bai, zatik ganez, ez dut esaten egunero praktikatzea, baina xakeakin kontaktuan jartzea nik ez dut arrazoirik ikusten ez hasteko txikitatikan. Kontaktu pixkat egitea, ondo dago. Aita aipatu doztazu. Aitan arrimuan hasi zen Markel, ez, xakean? Aitan gatik esate duzu, bai, nire aitai beti gustatu zaio xakea, egia da urte asko egon zala xakean jolastu dabe, baina gero ni 8 bat urte nitunen irakaste izan pixkat, ez nion kaso asko egiten, baina bera izan nire lehen irakaslea noski, bai. 2024an Euskadiko txapeldun izan zinean, maila absolutuan, partida azkarretan. Ze hori da, konta idazu, xakeak erritmo desberdinak ditu, baina zure kurrikuluma irakurritea, Markel onduen partida azkarretan. Bai, ados nago horrekin, nik azkenean titulu nabarienak lortu ditut partida azkarretan, diala azkenen xakeko arau berdinekin, baina xakelariok dakagu hemen tableru ondun erloju bat, non bakoitzak dakan bere denbora, eta mugimendu bat iten dugun bakoitzean erlojua sakatu behar diogu. Eta sakatzerako bakoitzean bere erlojua hasten da jeisten, bere denbora hasten da jeisten, eta zure denbora eten egiten da. Eta hori, denbora gutxikin normalean titulu onak lortu ditut, bai. Nabarmena... Euskadiko txapelketa. Bai, noski. Hain azkarra izan da, gauzak oso garbi euki behar dira partida horrekin edo... Bai, nik esango nuke bi gauza nabarienak diela intuizioa, azkenen partida azkarretan ezin da dena kalkulatu, eta xakelariok esaten diogu un golpe de vista, erderaz, ezta? Osea, de repente, posizio baten
taktika nabarmen bat ikustea segundotan. Hori da, bai. DBH lau inzeben Dublinen. Bai, Irlandan. Hanbe Xakian ibili zinen. Herrialdiaren arabera Xaki aldatu iten da, esan gura dut, Xakiak ditu arau batzuk, izango dira unibertsalak guztiontzako, baina egoten da ezberdintasuna leku batian zein bestian? Bueno, desberdintasuna, zuk esan dezun bezala, arauetan ez dago, baina bai dago desberdintasuna gian txapelketak organizatzeko modun, baita nivela baita ezberdin izan daiteke, bai, desberdintasunak alde bietan egon daitezke, bai. Zer da xakea zuretzat, Markel? Ba, xakea niretzat da oso sakona da galdera, egia esan, baina... Ea erantzuna. Bai, niretzat da hobi bat, hori bai aklaratu nahi dut, hobi bat da denbora asko pasa dezaketen disfrutatzen eta ikasten eta irakasten. Eta asko disfrutatzen dut biakiten, bai. Egisa da eraberian, hobixa da neinean, baina txapelketak dituzu neinean, horrek aisialdian be, denbora kenduko dutzu. Bai, noski. Azkenen nik hobetu nahi badet, txapelketak jolastu nahi baditut, hori denbora kentzen dit, baina, bueno, nik niretzat nire hobia da, asko disfrutatzen dutena, eta azkenen guztiok bilau behar dugu hori gure denbora pasa, ez da? Importantia da zure bizitzan. Bai, seguro, bai. Nolako jokalarixa zara? Nik esango nuke nahiko jokalari segurua batzutan, esango nuke gustatzen zaidala eukitzia partidan kontrola batez ere, baina ez zait inporta posizio agresibotan sartzea. Bai da, posizioa kontrolatzen, baina hori izango litzateke nire alderdia. Zuz egituan konturatzen zara, partida hori zu gura dozun lekutik bidetik doian? Bai, azkenen xakelariok ja nivel altu batean egin behar duguna da, partida irakurri zer da partida lasai bat edo partida bat non egin behar detet oain jokaldi bat edo galduta gehauko naiz, edo, bueno, berdin du ze jokaldin guztiak antzekoak dira. Hori irakurtzen jakin behar dugu gure jokaldiak egiteko, bai. Zintzu dira zeure referentiak baldin badituzu? Nire referentiak izango litzateke nik uste dut Magnus Carlsen dela munduko xake jokalaririko berena, dakan estiloangatikan eta mugimendu kalidaden aldetikan beha da oberena dudik gabe, eta bai, bera da referentia xake mundun niretzako. Mugimenduak ipatu dituzula, xakiak dituen arau unibertsal haietatik arago, gero dauz mugimenduak eta beste horrik, baina izaleik ondikan xakean badauz gauzak deskubritzeko? Bakizu beti esate dute hau, datu matematiko hau, xake posizio legal posible dare, unibertsoan, unibertso observablean atomo baino. Hemen, pieza hauekin eta 74 lauki hauetan. Osa, imaginau, infinitoa esan dezakegu, matematikoki kalkulatzen dute zenbaki erraldoi bat, eta azkenen egia da hasierako mugimenduk ezagunak diela, baina azkenen sartzen zea momentu batean inork ez dakiela eta zuruk atera behar dituzula mugimenduk. Epe laburreko zure helburua da FIDE Master titulua lortzia? Bueno, bai, hori izango litzateke. Helburu bat baldin badakat hori izango litzateke, nire ustez, bai. Bueno, txoritxo batek esan dozt, 2003 puntu behar diala, horta deltzeko, eta zu dituzu 2200 eta 52. Hola, kenketa egin ja, oso gutxi dia, 58 besterik ez, baina zenbat kostatzen da horiek lortzia? 58 puntu. Izan daitezke azkenen 3 txapelketa on, baina, klaro, oso zaila da 3 txapelketa horietan partidarik ez galtzia. Klaro, nik ona esaten dizudenean da igual 3 txapelketetan partidarik ez galtzia eta gehienak irabaztia, eta bestiak enpate.
izan daitezke 3 txapelketa on, edo 5 txapelketa regular, 6 txapelketa on eta bitxar, azkenen hori da, eta hori guk ezin dugu erabaki. Txapelketa txarrek ez dituzte puntuak entzen. Bai, klaro, hori da, grazia. Puntuak irabazi edo galdu ditzazkezu. Hori da, grazia. Aurkariak geroz eta hobiagoa izan, irabazten badiozu, puntu gehiago. Eta galtze baduzu gutxi hau. Orduan presio gutxi dakazu hor. Asko irabazteko eta gutxi galtzeko. Baina, klaro, askotan gertatzen da, nik jolasten badet 1900 baten aurka, irabazten badet, emate diate, ez dakit kalkulua, 3 puntu, imaginau. Eta galtzen badet, igual kentzen dizkiate, 18. Ja. Edo 19. Orduan bai dira. Irabazi behar dituzu, ez dakit, 6.900 eta bat galdu konpentsauta egoteko. Hori da, grazia. Xaketik bizileik, Xake kompetizio aldetikan edo xake orokortasunean. Zuzabitz ikasten. Bai. Hori garbi zeukan. Bai, hori garbi. Inoiz pentsau duzu xakelari profesional izatera heltzeia? Ez. Zeratik nik lehen esan dizudan bezala, esan diazuzuk. Zer da xakia? Nik lehenengo esan dizudana da hobi bat. Bai. Hobi bat, ez da nire lana, hori oso garbi dakat, eta pozik nago garbi dakadala. Xakia nire hobia da, nire hobi printzipala, noski, eta ez litzaidake gustatuko, ezin dut, Osa, nire maila aldetikan ezin dut ez da, baina ez litzaidake gustatuko nire lana izatea. Nei xakea da aisialdian iteko zehose, entrenatzeko zehose, nahiz eta kompetitiboki txapelketetan parte hartu, baina ez. Profesionalki ez litzaidake gustatuko.